Hamaika izena duen erakusketa liburuxka izena da. Hamaika nire estudian portaleko zenbakia da. Eta aitzaki bazan zenbakiakin zerbait iteko. Orduan barruan dago zerotik hasi, eta hamaika bitartean zenbaki bakoitza egin dut, nire gorputzakin zenbakia, eta gero beste objetun batekin ere bai. Eta testua da bakarra. Bi eta bilai buruzko gauza da. Ni nahore bai gorputzakin bila iten, eta gero atzerak eta. Eta hola, hamaik arte, dua tximeletak ditut, laua hankakin, bortza, zeia, eta hamaika bi zapata.